Iraungitako falangista talde honi buruz hainbat izango dira, humorez sare sozialetan irakurriko dituzuenak, baina argi, 60. hamarkadan, Franco hil aurreko hamarkada horretan, honezkero bukatutzat eman zuten mausoleo frankista erraldoi horretatik atera baitute gaur Primo de Rivera fascista. Argi baina, bertan atzean geratu baitira, 34.000 gorpuzkin. Garai hartako faxistek, gaur egungoek ere ez dute begi honez ikusiko ziurrenik emakumezkoak eskualoian aritzea, eta are gehiago euskaldunek Espainiako kopa 7. aldiz eskuratzea alaxe egin baitu Donostiako bera emakumezkoen eskualoi taldeak, eta marka hausteko erronka aurrean dute gainera. Muy cerca del lugar del enfrentamiento donde ayer quedaba muerto un guardia civil y heridos el miembro de las fuerzas de seguridad, el otro miembro de las fuerzas de seguridad y un etarra. Irun berriko operazio bereziaren garaiko albistegiak dituzue bertan, ez da ahaztekoa, bertan 3 euskal herritar bat hilzorian eta beste biak hilik atera zirela, guardia zibilak etako kide hauen aurka abiatutako operazio baten erdian. Una primera versión habla de posible suicidio de los 2 etarras. Nos informan ya desde nuestro centro territorial en Pamplona. 20 orduz izan zituzten Irun berriko arroilan sitiatuta, ustez Guardia Zibila euren atzetik zela. Desde primeras horas de la tarde de ayer se descartó la posibilidad de que los terroristas hubieran huido y se intensificó el rastreo en la Foz de Lumbier. Deigarria da, irudiotan ikusiko duzuen bezalaxe, Guardia Zibileko agenteak bilaketa edota arrastoen atzetik ikerketan ariko balira bezala ikusi ditzakegulako. Estos trabajos permitieron localizar herido anoche a Germán Rubenak y muertos esta mañana los otros 2 miembros del comando. Garaiko bertsio ofizialak baitzioen, euren bere buruaz beste egina zutela. Este ha sido el lugar en donde a las 9:15 de esta mañana y durante una operación de rastreo de la Guardia Civil han aparecido los 2 cadáveres de 2 jóvenes, un hombre y una mujer. El hombre presentaba medio cuerpo dentro del agua y la mujer en cambio estaba tumbada en la orilla. Los 2 cadáveres presentaban un orificio de bala en la sien.
Eta hain zuzen ere, hor da gakoa. Zer gertatu ote zen 20 ordu horietan zehar? Euren bere buruaz beste egin ote zuten, eta bizirik, baina buruan tiroa zuela, bizirik atera zen hirugarrenak, haien heriotza ziurtatzerik ez zuela. Zer gertatu ote zen benetan Irunberriko arroila horretan? Epaileak, orduko epaileak, gazte, hauxe zioen. Digo que hasta que no se haga la autopsia es imposible determinarlo. En principio, como cada uno solo tiene un tiro y es en la cabeza, en la sien de entrada y salida, parece ser que se han podido suicidar. Arregi eta Lizarralderen senideek bersio ofiziala zalantzan jarri izan dute urte guztiotan zehar, baita bizirik larri eta amnesiak betirako jota bizirik atera zen hirugarren pertsona, Ruben H. berak. Ikerketak oraindik ere eman dezake eta deigarria da, hain justu ere egun hartan, Gasteizko autobus bat bertan zela, aurren txango bat ere bazela Irunberriko arroila horretan. Garai hartan, bertan izandako aurrek, gaur egun, 35, 40 urte izan ditzakete, akaso izango ote da bestelako dokumentazio lekukotzarik bide hau argituko ote duenik, beste behin ere, kasu honek ilun segitzen duelako. Hala adierazi du baita senideen ordezkariak ere naiz irratian. Nola da posible euren buruan beste egin bazuten 20 orduz ez aurkitzea. Hau da, itxu batek ere aurkituko lituzke eta espezializatuta zeuden Guardia Zibileko kideek ez zuten aurkituko, hori da galdera nagusia. Ez dauka beste bueltarik eta horren erantzuna da, ezinezkoa da ez aurkitzea. Orduan, ez bazituzte, ezinezkoa baldin bada ez aurkitzea, zer gertatu zen? Bi gauza ezin ziren gertatu. Edo gertatu zen gauza bat, edo gertatu zen bestea. Ez bazuten bere buruaz beste egin, zer gertatu zen? Atxilotu egin zituzten. Hori da gutxi gora bera gure logika erabili duguna. Azaltzeko gertaera hauen mamia. Aizu, Iñaki, zeintzuk dira suge honen izena bizenak? Bueno, ikusi dezuen moduan nahiko suge luzea da eta bere abizenak esaten digu, ez? Zamenis longissimus, eskulapioren sugea izango litzateke. Izan ere, gaur paregabea da aitzakia sugei buruz berriketan aritzeko, Iñaki Sanz Azkue Arantzadiko aditua gurekin dugulako gaur gauean. Strolling in the night, so white, wondering why it's only after dark. Iñaki Sanz Azkue Arantzadiko aditua, elkarteko kidea, eskerrik asko geuran izategatik gaur gauean. Izena bizena galdetu dizkizugu asko direlako Euskal Herrian ditugun sugeak, eta eurak bizirik mantentzeko, zaintzeko azken urteetan ahalegin egin duzue, eta gainera ahalegin pedagogikoa, interesgarria, sare sozialetan egunotan ikusi duguna. Suge bizi traola baliatuta, zer moduzko aurtengo esperientzia? Ba, oso ondo, betiko aurreko urteetako martxan goaz, dagoeneko jaso ditugu 20 bat inguru, hasieran udaberri hasieran aktibitatea ere txikitxeagoa izaten da sugeetan, orduan nik uste martxa honean goazela.
Aipatu dugu, nahiko aktiboa dela kanpaina hau, herritarrak eurak direlako, sugearekin topo egin eta beste garai batzutan sugeak abatu, ies egin alakorik egin beharrean, sugea bera erretratatu eta aniztasun hori nolabait bermatu, parte hartu horretan. Bai, horixe bera eskatzen duguna, ez? Suge batekin topo egin ez gero, lehenbiziko gauza ez akabatzea, esan dezuna, ez? Orain arte esan genezake ohitura hori edo izan dela, ez? Beren fama txarrarengatik, eta eskatzen duguna da argazki bat ateratzea, ubikazioa edo kokapena zehaztea, eta kasu honetan Twitterren argazki hori bidaltzea suge bizitraolarekin. Horrekin zer lortzen dugu? Batetik, hiritar zientzia edo herritar zientzia bultzatzea, sugeekiko interesa piztea edo jendearengan, eta zergaitik ez divulgatzea. Guk ere divulgatu egiten dugu, ze suge mota dan, suge horrek pozoik baduen edo ez, galdera tipikoa izaten da, zer jaten duten, nun bizi dian, eta informazio desente ematen diogu, eta trukean egia da, haiek ere guri informazio ematen digutela, izan ere, pixkanaka horrela Euskal Herriko sugeen ezagupena handiagotzen ari gara herritarrei esker. Mapa interaktibo bat ere ikusi dugu egun honetan, sare sozialetan harakatu besterik ez duzue. Sugei buruzko batez ere erlijio konkretu batzuk, Euskal Herrian azken mendetan indarrean izan denak, sugeek neko tokitxarrean jartzen ditu, baina sugeek badute bere funtzio, ezta? Zerbaitetan ekarpena egiten digute eta beharrezkoak ditugu? Bai, noski, pentsatu behar duguna da, sugeak ekosistema ezberdinen sare trofikoetan dauden elementu gehiago diala, ez? Izaki bizidun gehiago, orduan batzutan jaki dira, beste batzutan beraiek dira harrapakariak, eta horrek egiten duna da pixka bat funtzio hori, sare trofiko barruan funtzioa betetzen dute. Horrek zer esan nahi du, sugeek betetzen duten funtzio hori esango nuke, errespetatu behar degula eta hortikan hasten gara, saiatzen divulgatzen, nola horiek akabatzen ditugun momentutik, hasten garen pixka bat, eskua sartu behar ez egun tokian, ez? Beldurretik baino errespetutik beraz, sugeekin jardutekoa, badakigu gainera aurten berrikuntzaren bat baduzuela, eta sugeekin egunerokoan harreman gehiago izateko aukera berriak ere bai. Bai, aurten saiatu gara divulgazio puntutikan eta ikerketaren adarretikan gehiago jotzen, batetik esan dudana, ez, divulgaziotik tailerrak ari gara eskaintzen, herri mailan hitzaldiak emateko, tailerrak egiteko, ibilbide gidatuak, baina baita hezkuntza mailaren ikusi dugulako aurreko urtean eskola batzuetatik bidali zigutela argazki edo bideron bat. Eta bestetik poster bat ere atea dugu, hemen eskuetan daukadana, Ander Izagirrek egindako poster bada, bertan Euskal Herriko 12 suge espeziak ikus daitezke, eta egia esan Ander Izagirrek sekulako lan egin du, Euskal Herri guztian zehar ibili da sugea proposak bilatzen argazki hauek egiteko, eta hau ere Arantzadiko dendan salgai dago, ez? Hori litzateke divulgazioko adarra, eta gero edukiko genuke ikerketaren adarra. Ikerketaren adarran saiatuko garena da aurreko 2 urteetako kanpainetan, esango genuke, aurreko urteetako datuak erabiliz eta aurtengoak erabiliz, hiritar zientziari buruzko ikerketa bat egiten, da horretarako Euskal Herritar batekin jarri gara kontaktuan, Finlandiako Helsinkiko Unibertsitatean dagoen Euskal Herritar ikerlari batekin. Ikusten dugunez, suge bizi egitasmo honek oraindik ere erronkak badituela aurretik, Iñaki Sanz Azkue Arantzaditik. Eskerrik asko gaur geurean izateagatik beste urte batez, kolpez kolpen, bereziki maite ditugulako sugeak, beraz izango gara, laster batean berriz. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Ekonomia kontuei erreparatuko diogu, izan ere asteburu honetan, osasun publikoa bere horretan mantendu eta zerbitzu duinak eskatuz, 100 lagun atera baitira Euskal hiriburuetan. Baina ez da ahaztekoa, osasungintza, osasunari dagokion oinarrizko eskubidea bakarrik ez, etxebizitzarena ere jokoan dela, hauteskunde giro honetan zalantzarik ez da botoan eragina izango duten 2 faktore izango direla. Gatozen Gipuzko aldera, Donostiara, hiriburura, izan ere bertan da etxebizitzaren arazo larriena esan genezakeen moduan Euskal Herri mailan baita, estatuko datuei begira baita ere. Izan ere, Donostiako auzo ezberdinetan etxebizitzaren balioak honezkero bere burua bikoiztu baitu. Pentsa, duela urte batzuk igoera nabarmena baldin bazen asaldatzeko modukoa, gaur egun honezkero
prezioa bikoiztuta. Donostialdean azken bolada honetan asko hitz egiten da hotel eta ostatu inguruan. Hainbeste hitz egiten da, jada ezin direla baimenak eskatu, etxe turistikoentzako edota hotel berriak eraikitzeko. Zer da garrantzitsuagoa bizitza honetan? Oporretara joatea hoteletara eta bat, 2, 3, 4 izatea? Edo Donostin etxe bizitza bat izatea? Donostikoa zara? Bai. Donostikoa zara? Bai. Hemengoa, Herrerakoa bai. Eta zenbat etxe bizitza ekozuz? Nik 2 dauzkat. Donostikoa zara? Bai. Eta zenbat etxe bizitza dituzu? 2. Bakoitzak zenbat logela? 3. Donostikoa zara? Bai. Etxe bizitza zenbat? Bakarra. Bakarra zati bat eta beste bat bankuarena. Non nahiko zenuke bizi? Hemen. Donostin? Bai. Bueno, hemen. Hor, autu hori egin dut eta hemen bizi nahi dut. Bizi zara nahi dozun leku? Bai. Auparrera? Bai, Auparrera, naiz eta baldintzak ez izan. Herrera asko aldatu da eta zerbitzu aldetik eta hori arazo desiente dauzkagu, baina bai. Donostia bat baina gehiago ote da. Pasai aldera edota Andoain aldera merketzen ote dira etxe bizitza prezioak, jakina dela, ofizialki gainera. Gipuzkoan etxe bizitza bat erostearen bikoitza da Donostiako balioa. Bela Ribero bai esan? Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diru, Bela Ribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Giza eskubideen zinemaldiaren irekiera izan da, 20.000 erle espezie filmaren eskutik etorri dena, eta Carmen Castillo, Txileko dokumentalistak eraman du aurtengo aitortza eta saria. Bereziki, trans kolektiboarekin
jendarteak duen zor historikoari begira, bidea zabaltzeko helburuz aletxoa jartzera dator 20.000 erle espeziea, Esti Urresolak zuzenduta. Orain 3 buelta emango dizkiogu zuari, desioak bota aurretik. Que ese niño está muy confundido. Deja de estar confundido, ama, que tiene 8 años. De verdad, ¿no entiendes eso? Tiene 8 años, es un niño con una sensibilidad especial que está explorando, no está confundido. Itzela izaten ari dela gertatzen ari den guztia. Ez genuen espero, ez genuelako amestu ere egin, horrelako zerbait gertatuko zitzaigula. Hombre, oso ederra izaten ari da, ze noski, Berlinen estreinatzea adibidez, ez dakit zerbait hobeagorik espero genuen. Uste dut ez dela, eta are gutxiago, hain esparru txikian, ezin daitekela liseritu hainbeste emozio eta ez dakit urduritasun, posak, hala ere sentipenak dira mota guztitakoak eta esango nuke posa gailentzen dela eta eskerra, ez? Pentsatzen duzulako atzera begira 5 urteko lana dela eta hainbeste jende eta pertsona eta instituzio eta elkarte barkura sartu direlako eta hain eskertuta nago guzti horiei ze hori gailentzen da. Bueno, azkenean ikustu dut hori, zinema dela ispilua eta leihoa aldi berean, ez? Eta nolabait zinemak islatzen duela errealitatean, nolabait, eta errealitatean gauzak gertatzen ari diren heinean, normala da ere zineman izatea horren islada, baina baita ere bada leiho bat, igual urruneko errealitateak zaizkigun horiek ezagutzeko eta horiei gerturatzeko. Eta zentzu horretan uste dut oso naturala eta normala eta interesantea izan dela, nik sentitu dudana, dela proiektua garatzen dijoala, eta aldi berean gizartean ere paraleloan ematen ari zela beste ibilbide bat, beste prozesu bat, elkarrizketa prozesu bat, ikustarazte prozesu bat, eta azkenean topatu gara, momentu batean onartu da aldi berean lege trans eta pertsona transen hainbat eta hainbat eskubide babesten dituen lege bat, eta pelikularen estreinaldia. Ez genuen inolaz ere olako eskenatoki bat espero, bada beste, gizarte moduan ari garen ibilbide baten adierazle bat. Entzun izan dizugu, nolabaiteko zor historiko bat badagoela trans kolektiboarekin. Hau, baieztapen sendoa da, erreafirmatzen zara pentsatzen dut horretan. Bai, noski, uste dut oso importantea dela adibidez lege hau onartu izana, naiz eta segurazki oraindik izango dituen hutsuneak eta garatu beharreko eta oraindik izendatu beharreko esparru gehiago babesteko beharra dagoela oraindik ere, baina noski horrek ikustarazten duena da orain arte pertsona hauek ez dituztela euren funtsezko zenbait eskubide bermatuak izan, ez? Eta horretarako garaia bazen, eta uste dut estanda hau hasi berria dela eta garamatzala beste estadio batera, ez? Eta beharrezkoa den estadio batera, non ezberdintasuna onartu eta naiz eta ez ulertu, baino errespetatu eta onartzeko bidea egin behar dugun, bereziki ezberdintasuna, balorea eta aberastasuna besterik ez delako, ez? Eta danok garelako ezberdin nolabait ere. Orduan, nik uste dut gainera generoaren eztabaidarako ere ekarpen handia dakarrela transmugimenduak eta horrek guztiak aberastu besterik ezin gaitu. Izan ere asko dira nolabaiteko errezeloa, beldurra adierazten dutenak, ez? Emakumeen privilegio inkluso edo eskubide edo gorak arriskuan jar ditzaketen, kasi, ez dakit, beste toki bateko personak izango balira bezala, ez? Hor beldur bat badago, eta beldur hori ere gainditzeko baliagarri izan daiteke, ez da? Akaso? Espero dugu baietz. Nik ezin dut ulertu eskluyentea den feminismorik, ez? Azkenean, bestea aipatzerakoan ari gara ahazten ere gu bestea izan garela beste momentu batean. Sujeto feminista ez dela arriskuan jartzen trans kolektiboak feminismoaren baitan ulertzeko. Gizarte bezala ere, ikasteke daukagu, asignatura pendientea da ezberdintasun hori abarkatzen jakitea, alegia, gizarte ez dela uniformea, feminismoa hitz egin dugu, ez? Baztertzailea ez den feminismo bat, baina gizarteak berak ere
oroar badu, ez? Akaso asignatura hori oraindik ere pendiente? Bai, baina hobe da, ahalik eta azkarren pilak jartzen baldin baditugu, ezberdintasuna hemen dago, esan nahi dute, geroz eta mundu globalizatuago batean bizi gara, geroz eta gehiago elkar bizitzen gaude beste arraza, beste erlijio, beste ikusmoldeekin, beste identidadeekin, eta elkar bizitzen ikasten ez baldin badugu ahalik eta azkarren, arriskua dago, arriskuan gaude, espezie moduan, ez? Nik uste dut gertatzen dena da, ez ezaguntasuna dala gehien bat beldurra ematen diguna, ez? Eta ezagutzen ez dugun hori, beldurra ematen digu eta errefusatu egiten dugu, baino pelikularekin behintzat saiatu izan da ikusentzunezko esperientzia bat sortu, non publikoak izan dezaken aukera, errealitate honi beste modu batera gerturatzen. Gerturapen prozesu hori beharrezkoa da, gauzak ulertu eta bestearekin empatizatzeko, eta hori uste dut behar dela. Quería hablarte de Aitor. Yo arriba en las colmenas lo veo bien. Me basta con que te sientes a hablar con él. Y si no, siempre puedes hacer como tu madre. Mirar para otro lado. Nico, ¿tú crees que cuando estaba en la tripa de Ama algo salió mal? ¿Qué preguntas son esas? Todo salió bien. Erlojupean heldu gara azken txanpa honetara utzi ditugu kontutxo batzuk alde batera, baina lasai, bihar ere izango dugulako tarte badakizue kolpez kolpe antenatik albistegi zerbitzu ezoikoa, fidagarria eta profesionala zeuekin izango duzuela, baita sare sozialetan ere, zuzenen nahi eran badakizue, nahi beste, eta gaur radio esateko asteburuko irudi batzuk geurera ekarrita, zea maiz, eta lantalde guztiarekin batera publiko entregatua astegun honetan, Donostian beste behin ere sold out eta egian daba aretoan izan dira, irudi horiek bilduta agur esango dizugu, baina hitzeman da, bihar ere men izango gaituzula kolpez kolpe, gabon pasa bihar arte.